Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean Felix Ajuriarekin egonen gara ordenagailuaren bitartez, bera Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria dugu eta lehendakari izateaz gain, Artzaia eta Gasnagila dugu eta berak komentatuko dugu pixka bat nola dagoen sektorea eta baita ere Idiazabalen barruan, zertan dabiltzan. Ondotik gurekin Josu Sarobe albaiterua izanen da eta Josu ere, azken orduko edo azken berriak kontatuko digu ere albaitaritzaren ikuspegitik. Eta azkenik, saioari amaiera emateko sindikatuaren atala izanen dugu eta gurekin Nafarroako sindikatuko idazkaria den Patxiku Irisarri izanen dugu. Saioaren hasieran esan dugun bezala, ordenagailuan beste aldean Felix Ajuria dugu, badakizue bera, Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria dugula, eta Artzai eta Gasnagile guztia bezala, buru belarri lanean atope, eta baita ere, nola ez, lehendakari lanetan ere, hortxe jarraitzen duzu, eta lanpetuta egia esan. Felix, zer moduz doa denboraldia, doze kontatzea aldi guzu? Badoa gure kasuan denboraldia berandu hasten dugu, hemen gure etxean, leku Otzandio inguruan gaude, leku hotza da izenak esaten duen moduan, eta, egun hauetan gainera bereziki hotza, lanbroa eta hotz egiten du, baina badoa denboraldia pizka bat aurrera eta bagoaz aurrera egiten, bai. Bai, hori da, Artzai guztiek, nahi dutena da, beraien ardiak, ahalik eta hobekien egon daitezen, eta ahalik eta esne hobea eta kalitatean eta kantitatean ematea, ez? Horretarako faktore desberdina daude, ez dakit, hasteko ardiaren ikuspegitik begituta, zer nolako, udaberria joan den, uda hasiera. Ardi latzaren oinarria badakigu zein den, ez? Gure zelaietako belarra janez esnea ematea. Horrek ematen dio ardiari osasuna, ardia horrela ondo dago eta esneari kalitatea ere. Ez dugu izan negu oso gogorra, baina hotza hundiekin, zan dezakegu udaberria beste urte batzurekin alderatuta hilabete beranduago etorri dela. Dena oso atzeratuta etorri da. Nik uste dut orokorrean, batzutan beste batzutan baino gehiago, baina orokorrean oso atzeratuta etorri da. Eta orain egin dituen bero itzeloiek kriston egurra eman digute, ardiek asko sufritu duten, nahiz eta moztuta egon, egunetan itzalean euki. Eta orain eguraldi fresko hau, eguraldi fresko honekin ardiak edertu daude. Baina euria egin du han eta hemen bezertetxo, baina beste leku batzuetan gutxiago, eta leku batean Nafarroako Artzai batzurekin hitz egiten, badago leku batzuetan lehorte desente ere. Ordan ez du urte txarra, baina ez du urte bikaina ere. Bai, urte arraroa, gora bera askorekin, eta zuek denboraldia, Gasna egiten aspaldi hasi zineten, aurre ikuspen bat zenuten, ez dakit zer aipatzen aldugun, aurre ikuspena betetzea alizarete edo? Idiazabal moduan, igazko urte zaila izan zen produkzio aldetik. Idiazabal moduan ez ginen hasi behar genuen beste, hor geratu ginen, industriak hartu zituzten erabaki batzugatik eta abar. Baina Artzai Gasnagile kolektiboak igazko denboraldian 100% egin zuen gorra, ez da, ekoiztenean, ez? Gaztategi txiki hauek. Eta urten, martxoa apirila arteko datuak dauzkagu denominazioan bateratuak. Eta, esan dezakegu oroan, gora doala ekoiztena, denominazioan, portzentai garrantzitsu baten, eta Artzai Gasnagileok ere beste 106 hasi dugula gure ekoizpena. Horrek ematen digu sendotasuna oso diversifikatuta dagoelako bai gaztategietan, bai gero komertzializazioan, bai beste arlo guztietan. Ez dakigu, apirilatik aurrera, oraindik datu zehatzak ez dauzkagu, orain egon daiteke lehorte honek, bizi dugun egoerak pentsuen prezioaren igoerarekin,
hartzaile behar bada erabakiko zuten pentsu gutxiago ematea, eta horrek ekoizpena pizka bat moteldu dezake. Baina, bueno, apil arteko datuekin ikusita, esan dezakegu denominazio moduan, eureko 7-8 hasiko garela ekoizpenean aurreko urtearekin alderatuz. Eta hori berri hona da dudarik. Bai, hori da, ekoizpena handitu eta salmentak. Beti ere zuek zuen ofizioa gustokoa duzue, badakizue zerrin barra duzuen, ardi latxaren lana ere danak baloratzen dugu ez, gure paraje zoragarri hauek txukundagarbe ere mantentzen dituzte, eta garrantzitsuna da gero gazta hori edo gasan hori saltzea, ez? Hor alde hortatik, Idiazabal jatorri izendapenak ematen duen berme hori hor daukazu ere, ez? Eta konsumitzaileak erantzuten du, ez? Nik esango nuke, gaztagilok ez ginatekeela animatuko gazta gehiago egiten, aurreko urteko gaztarekin kamarak beteta ukiko bagenitu. Hori ez da gertatu, zorionez. Zuk esan dako moduan, konsumitzaileak azkenengo 2 urteetan inoiz baino gehiago erantzun du, gure alboan izan dira. Jau ere espabilatu gara, Idiazabal kolektiboa, salmenta modu berriekin, salmentetan denbora gehiago inbertituz. Orduan, gure kamarak utzik egon dira, egu berritarako, gehien honak. Eta horrek animatzen gaitu, eguraldi ona lagun, eta ardiek ematen duten bere modu naturala, ematen duten esnea erabiliz, gazta gehiago egiten. Dena dago lotuta. Kamarak beteta baleude, ez genuke gazta gehiago egiten. Kamarak utzi, konsumitzaileak pozik, eta bueno, bi urte hauek eman diguten ikasgaia, denoi, hartzaileoi, konsumitzaileoi, administrazioi, aprobetzatzen dugun eta horrela jarraitzen dugun, elkarri bizkarra eman gabe. Elkarri aurpegira begiratuz eta elkarri lagunduz. Bai, Jose Mari Uztarrozen lekukoa hartu zenuen, ez? Lehendakari lanetan, eta bete batzuk pasata, bolada bat pasata, beti hor ondu zer ere ondoan, Jose Marin ondoan, baina, guain baloratzen alduzu pixka bat, ez? Zer nolainoko lana duen, ez? Lehendakari lanak, ez? Bai, noizbait norbaitek esan dit, Jose Mari Uztarrotzek maila listoia oso altua utzi zidala, ez? Eta, horrela izanik, listoia utzi zidan leku oso egokian, ze bere atzetik joatea oso erreza da. Leku guztietan ondo hartzen dute, Idiazabal ezaguna da, neurri handi baten ere berak egindako lanari esker azkenengo urteetan, eta beretan posgarria da edozein lekutara joan eta ikustea nola hartzen duten. Eta baita ere, onartu beharra dago, hartzaile eta gaztailean izan da, askotan kostatu egiten zaidala, gizon hau iristen zen leku guztietara iristea, ze benetan, berak bazeukan denbora, ni baino gehiago behintzat, eta ze presentzia zeukan Idiazabalek Jose Mari Uztarrotzi esker, benetan nabarmentzekoa da. Eta urte bete pasatuta, eta, pausoak ematen lehendakari moduan, eta beti gauza bat buruan, eta Idiazabal indartsuago egiteko, hartzantza sendoagoa izateko, eta etorkizuna sendotzeko lan horretan, eta hurrengo gunetan ere, nik uste dut berri honak Idiazabal sendoago bat izateko berri honak izango ditu. Bai, hori da, azkenean konsumitzaileak bertakoak ezagutzen du aski ongi, Idiazabal jatorri izendapeneko gaztak nolakoa diren, kanpora begira ere indarra handia duzuez, azkenean izen bat lortua du, ospe bat lortua du, beti ere kalitateari lotua, eta beti izaten da despistaturen bat, ez dakila zertaz zuen gasna bat hartzen duen Idiazabal jatorri izendapena. Zeintzu iregoratuko digu pixo bat bete beharrak horretarako? Dudarik gabe, bete behar nagusia da ardi latze edo karrantzako ardiaren esnea erabiltzea. Ezin da beste esne batekin egin Idiazabal gazta. Horrek esan nahi du, Idiazabal gazta inguruari lotuta dagoela, eta ardilatzak errentagarria da, eta benetan erabiltzen dugu, mendia baliatuz eta belardia baliatuz esnea ematen duelako. Bigarren oinarria dudarik gabe, esne hori gordina izan behar dela, Idiazabal gazta egiteko, esne gordina erabili behar da, eguneko egunean, ez da inolako tratamentu termikorik, ez kimikorik eman. Eta noski, azken zera da, ze eremutan egin daiteke, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa osoan,
eta Nafarro osoan erronkari bailara izan ezik. Horiek dira oinarriak eta noski, aintzinatik erakutsi ziguten gazta egiteko modua. Ardi latza, esne gordina eta eremu geografiko, horiek dira gure oinarriak. Bai, badakigu gaur egunean kalitatea ordaintzen dela, eta Idiazabalen kasuan hor geratzen da, ez? Kontsumitzailea prest dago, balio duen prezio hori ordaintzeko, eta horren eredu erakusgarri dire salmentak, ez? Badakigu balio duela gasna horrek, baina jendeak ordaintzen du, produktua hor dagoelako, kalitatezkoa eta gustoko duelako, ez? Bai, oraindik ere pausu batzuk hemen barra badaukagu, ezta? Ni asko kezkatzen nago oraindik ere merkatuan Idiazabal gazta nahiko nukeen, baino merkeago ere ikusten dudanean, ez? Batzutan superfizie hundiek daukaten prezio politikagatik edo industriak daukan prezio politikagatik. Zergatik, horrek eragina duelako hartzaiengan. Eta gure Idiazabalen ere, esnea industriari saltzen dioten hartzaileak dira gure atalik ahulena, ezta? Eta jatorri zendapenetik hor gaude, denbora guztian hori indartu nahian. Behingoz lortu da baita ere, bai Nafarroko gobernuak, bai Eusko Jaurlaritzak martxan jartzea ardi latzaren esne maila, bertan gai guzti hauetaz hitz egiteko. Lehen bilera bat izan du, laizte izango du beste bigarren bilera bat, eta espero dezagun horrek bere bidea egitea, eta benetan esnea industriari saltzen dioten hartzaile horien lana eta kostuak eta indartzea beraien egoera eta balio ematea beraien bizimoduari eta beraiek egiten duten produktuari. Idiazabal gazta egiteko esne horri. Bukatzea joateko Felix, ja uda partean sartua gara, orain hasten dire besta asko, feria asko, eta garrantzia handia izaten du ez, Jose Marik beti ere bere ere antolaketa lanetan ibiltzen zen, uhartarakileko hartzaile eguna ez, aurtengoan ere, Idiazabalek ere presentzia izanen du, eta Jose Mari bera ere handik ibiliko da ez. Bai, dudarik gabe, Jose Mari izango da, baina lehen ez dut esan, baina eta bera ez egon lehendakari beti izaten dut alboan. Beti edozein gauzatarako deitzen diot, laguntzen dago edozein ekintzetara alba du, eta uhartearakilen izango da, dudarik gabe. Beste presio gutxiagorekin, lasaiago, eta inoiz baino gehiago disfrutatuz han egin behar duen orain, ez? Hartzaileekin egon, gazta frogatu, jentearekin hitz egin eta disfrutatu bere egoera hori. Bai, denboraldia noiz ofizialki noiztxo bukatzen duzu, gasna egitearen denboraldia? Leko batzutan, batez ere Gipuzkoa aldean eta Bizkaian eta hartzaile asko ja amaitu dute, ekainaren hasierarekin batera. Baina, Araban, Nafarroko beste leku batzutan ere, oraindik ere denbora asko geratzen zaigu, eta gero eta hartzaileak daude, irailera arte argia jaisten dituztenak, eta, esan dezakegu, Idiazabalen kanpaina irailaren erdi inguruan amaitzen dela era. Oso ongi, Felix, uzten zaitu pixo bat deskantsatzen, edo lanean jarraitzen, eta gure partetik uda ona pasa dezazuetela, eta hortxe badakite kontsumitzaile guztiak, Idiazabal jatorri izendapena hor jarraituko duela beti, eta hor jarraituko du, alde batetikan hartzaile guztiei esker, gasnagile guztiei esker, eta nola ez, beti ere ardi latxeri esker. Eskerrik asko, Felix, da horren gara? Eskerrik asko zuei. Ongizan, aio. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Josu Saroberekin gaude, badakizue bera Nafar gobernuko albaiteroa dugula, eta berarekin egoten garen bakoitzean, zenbait gai izaten ditu aipatzeko. Eta Josu, asteko pixka bat beti ere ez, badakigu abeltzainak hortxe daude, eta abeltzainak hazienda dutenez, askotan suertatzen dire, albaiteroekin zenbait lan egin behar izatea, eta badirudi horren inguruan badela proposamen bat, o aldaketa bat, eta horretarako bileraren bat eginen da istantin, ez? Bai, bilera bat, orain ekainaren 29 antolatu dugu joan zenean, goizeko 12an, batez ere esplikatzeko ganaderoi zer den ADS bat, eta ADS-en helburua zein zanen den, eta ze formulak hartzen halko diren, hori sortzeko. Bai, pixko bat orduan bileran azalduko da ongi dana, baina hitz
labur batzuetan azaltzeko jendea jakiteko ADS hori edo deitzen dena zer helburukin izaten da? Bueno, da formula bat, zona alde honetan gutxi biltzen da, bakarrikan zerrietan, baina herriberan hegoalde hortan biltzen da gehiago, zen normalin izaten dire ganadero batzuk elkartzen direla eta kontratatzen dute albaitero bat plan sanitario batzuk eramateko. Ordu normalian ADS izaten dira edo ardiena, edo begorriena, edo behipintuena, lo que sea. Hemen planteatu nahi dena da, orain arte, mingain ordineko txertoa azkenean finanziazioa izan da pixkat zaila, IBR-ko txertoak hemen dugu ere bai pixkat erdi obligatorioak azkenean sartuko dinak, etorkizunean igual bertze itasun da, BVD olako gauzak. Orduan, nahiz erakutsi ganaderoei zer den ADS-en formula eta ADS hauek arras subentzionatutak egoten dire. Orduan, formula hortan sartzen direna, kontratatzen da albaitero bat, eta subentzio horrekin badaukera gero analiz ekiteko edo batez ere txertoak erosteko, modu garbiago batean. Orduan edo zen kanpaina IBR edo mingain urdina, beti formula horren barnean sartuta dauna beti errexago aterako da. Bai, ez da egite, formula hori bera beste herrialde batzuetan edo leku batzuetan ohitura handiago izaten da? Bai. Orain, por ejemplo, adibidez esplikatzen Nafar guztien, bino Pirineotan badago formula hori sartzen dire ganadero guztiek, eta gutxi gora izaten da albaitero bat kontrolatzen duna. Badakigu zaila dela, zeren hemengo ganaderiak dire etxe batean badire espezie desberdinak, gero badire albaitero enpresa desberdinekoak, eta ezakigu ze formula ez da igualain errexain garbi izanen, bino batez ere pentsatzen dut bideratuko da asmentan, batez ere txerto horiek gestionatzeko. Orduan, bertzetu zonetan, hemen Pirineoetan arrandu zela, bino hegoaldean eta Espainia mailan eta arras normala da ADS-ak arduratzeak hasi sanitariako gauz guztitatik. Aldaketa guztiak ez kostatzen dela pixka bat, ikuspegi hori hartzea, baina behin, sartuta gero eta ikusita ongi funtzionatzen duela, abantaiak dira azkenean, ez? Eta gero beti bada diferentzia, norden ganadero profesionala eta norden pixkat afizionatu baituna lau bost behi edo dozena bat ardi, diferentzia izaten da. Hemen jendea igual etzekin ere, baina hemen herri guztik sartua ziren ADS batean, orduan hola hemengo albaiterok iten zuten txertaketak edo analizi, konprabentak eta guztik. Baina hemengo zonako guztik, zerriekoa guztik, hortan sartu daude, ADS batean. Hori da, ez dela gauza berri bat, gauza bat zerrietan, zerri sektorean eramaten edo erabiltzen ari diren sistema, eta aski dut ere ez galdetzea edo zein abeltzaini zerria dituenari, nola, ongi funtzionatzen duen. Baina esplikatuko zaie, aste azkenen gutxi gara formula hori zer den eta ze martxa hartzen alduen. Bestetik, azkenean Europar Batasunean egon da, beti ere Europatikan etortzen dire edo arauak direla medio edo dena delakoa, ez? Eta horren inguruan hitz bat edo salde bat askotan aditzen dena, ez? Veterinario responsable de explotación, ez? Ustiategiko arduradun albaiterua bezala, titulo hori edo ez dakit nola identifikatzen dute Europa aldetikan? Formula hori bertzetokitan iparraldean abidez existitzen zen leheno, orain dela urte pare bat aterotela lege sanidadeko lege berri bat eta hor sartzen dute dena. Eta aldatzen txu pixka responsabilidadeko, markatzen duen responsabilidadeak. Orduan, figura hortan, albaitero responsable hortan nahi dute sartu ganadero bakotxak izan dezala albaitero bat referente, gero gutxe bera hauniz kasotan administrazioa kontrolatzen txuen gauzetan animalen bienestarra edo rezetak edo identifikazioa aloko gauzak pixkat ganadero izatea referente bat hortan. Orduan, izendatu beharko du erteko bezala albaiteru bat, eta edozin arazo balin badago errezetaekin, identifikazioekin, bienestar animalekin, pixkat hori da bideratu edo akonsejatu behar duna ganaderoari, eta baita ere administrazioen harremanetan hori agertuko da responsable bezala. Ez du erran nahi, eta iztu hartu nuen, hemengo baserrek ere arras desberdina dire, batzu baituzte bi pintuak eta behorrak, bertzea behorrak eta ardigorri, dena nazio da, diferentzia da. Ez du erran nahi, norbaite balin badu albaitero bat, responsable izen batekin, ez du erran nahi, ez diola bertze albaiteroa bisatu, igual bada batek ibiltzen duen albaitero bat atzaparra konpontzeko, bertzeak errapeko minendako, bertzea behorrendako, bertzea erdindako, ino pixketu pupurri hori lotzeko behar da figura bat.
Eta, bueno, hori egunekan estatu mailan borradorean dago, pentsatzen dut aurten ja aterako dela, figura hori aterako da, bueno, eta azkenean ezakigu ze konsekuentzia, ze ondorioak izan dituzte, baina, bueno, momentuz. Bai, izango zen pixo bat gizakiok, mediku bat dugu erreferentzi bezala, ez? Kabezerakoa bezala, bolako gixarakoa, nahiz eta gero joan dermatologora edo beste traumatologora, baina, bueno, pixko bat referentzi bezala, ez? Bai, gutxi gora behar zerbait, bai. Eta, bueno, tuberkulosisa, ez? Hitz potoloa, burua uste asko ekarri dituen eritasuna, eta horren barruan, programaren barruan aldaketak badirudi izango direla, ez? O izaten ari direla, ez? Bai, baita ere lege berri famoso horrekin sartzen dituzte denak, eta horien barnean dago tuberkulosisen programa. Azken finean nahi dute, estatu mailan 2030erako tuberkulosis Espainian garbi egotia. Ja badugu Galizia garbi dagoela, Asturias garbi dagoela, Euskadi ere garbitu dute, Katalunia bide hortan dago ere bai, eta orduan klasifikatzen dire gero zona tuberkulosisen estatusen araberean. Guri tokatzen zaiguna Nafarroan aldatu da pixka normatiba, eta hemendik aintzin, adibidez, badire gauzunak, horrek erran nahi du, orain behiak saltzeko Nafarroan barnean, kanpainarekin ja aski dute urte guziko. Orduan otsailean pastu zuten kanpainarekin, ja edo zein saltzen aldu behi bat, edo aretxe bat, bizitarako, Nafarroan barnean, ja urte guzien. Ez du berriz txertatu behar oain arte egiten ginen bezala. Hoi Nafarroan barnean, Nafarrotik ateatzen bari bada, orduan behar da saneatu. Gero kontrakoa duena da, aretxek ere bai, zebaderora eramateko, zebaderoak badire bi klase, bat irekiak eta bertzeak itxiak. Zebadero itxie da, zebaderoan sartzen den hazienda, bakarrik atetzen dela mataderora. Orduan, zebadero itxietara eramaten txusten aretxeak, eramaten alko dire saneatu gabe. Baina zebadero irekiak direnak, batzutan eramatutela mataderora, baina bertzetan ere bertze zebadero batera. Zebadero ireki horietan, horrak orain arte etzen saneatu behar aretxeak eta hemendik aintzin bai. Beharko dire txertatu aretxe horiek. Egon behar dire txertatutak ondarreko 12 betetan. Normalian, animalien adinen gatikan eta normalian ikusita kanpaina noiz pastu zen, horrek hasi erran nahi du hemendik aintzin txertatu beharko direla. Gero baita ere, eramaten bada hazienda edo zin hazienda zona garbioetara, adibidez Euskadira edo Asturiasera edo Galiziara, beti nahi eta nahi ez behar dire txertatu tuberkulosisin kontra. Horren hori gutxi gora bera esplikatu digu tratantei, horiek azkenien dire hazienda moitzeutenak, eta jakinen gainean daude, eta horren jendea igual ikusiko du, jode, oain artez nituen saneatzen aretxek, eta baina errandit baia saneatzeko. Jendea pixkan nazia da, horren batez ere horregatik handa. Zebadero irekia bat joten balin badire, 2 hilabetetik goitiko aretxek behar dire saneatu. Joten badire zebadero itxi batera, ez. Eta enkamio alderdi hona da, aizten erran duguna, behiak eta hori saltzeko bizitarko Nafarroan barnean ez dire saneatu behar. Lehen behar ziren eta horrein ez dire saneatu behar. Nafarrotik kanpo gai. Hori da, hori momentuan ditugun aldaketak, badakigu gauzak momentu ere askotan maiz aldatzen direla, eta ikusiko dugu nola jarraitzen duten. Bukatzeko Josu, San Ferminak gainean ditugu, eta ez dakiz berri duzun, ez aditzen den San Fermin feriaren inguruan, uztailaren 7an ospatuko da, betiko moduan. Bai, nien da 7an, beti bezala, eta ikusiko dugu abertzea hazienda klasea atetzen den, eta betikoa, normalian hemendik erosten txustea hazienda Valentzianoak lehenagotikan, eta gero joten da Iruñera, ikusiko dugu aurten abertzea. Ikusi beharra. Ze movimentu den, ez? Bai. Urte pare bat gero. Zaldi movimenta fuerte ibili da orain arte, Europatikan erosia da zaldia honitz, eta demanda honitz ibili da, prezio goratu dire, eta ikusiko dugu ze pasten. Bai. Ongi Josu, beste behin ere eskerrak eman, azalpen guzti hauek emategatik, eta berriz ere berriak dituzunean, egonen gara. Eskerrik asko. Bai, zuei bai, madai gorte. Sindikatuaren atala dugu oraingoan, eta gurekin Nafarroako Ene Sindikatuko idazkaria den Patxiku Irisarri dugu. Eta Patxiku, beti ere izaten da zer aipatu, eta normalean gauza tristeak, edo tristeak izaten dire, eta gaurkoan ere, badaki guztiok ez Nafarroan zer nolako egoera pairatu dugun, suteak direla medio, eta paisaia bera kaltetzeaz gain, nekazariak ez hor ikusi ziren
nekazaria unitzen lur sailak, su hartuak, oantxe, uzta bildu behar zuten tenore honetan, eta nola bizitzen duzu zuek ere? Hori tristeziakin bizitzen da eta amorruakin ere bai, ez? Azken finean, joan den astean izan ziren sute horiek, azken etzen horrelakorik gertatu Nafarroan, 5 sute izatea denak aldi berean, naiz eta bi egun lehenago hasia ziren, gero elkartu ziren beste 3 eta horrek egin zuen, Nafarroan dagoen suhiltzatzeko sistema guztiak hankaz gora jartzea eta eskatzea beste tokietatik ere laguntza, ez? Laguntza hori su horiek itzaltzeko, ez? Eta zuk erran bezala, azkeneko gola honetan ez dugu berri onik, denak txarra dira, eta noski hau ja izan du da batzuentzat ere rematea, ez? Uzta biltzeko puntuan, hortxe sute horiek, bai erramar da, sute horiek baten bat ere izan zela, uztabiltzeko makinaren batengatik, baina beste bi baziren zimistengatik eta bar, eta azkenia horrek egin du, 5 sute horiek, gainera zegoen haizearekin, erabat deskontrolatzea, eta aipatu horra gu izan garela kaltetuak, suteren bat guregatikan nahi dut, nekazari batengatikan piztu zela, baina gero herrietan egiazki hor lanian aritu direnak ere nekazariak izan dira, su ebakiak egiten, eta beraiek dituzten erremintekin, traktorekin eta bar, Uzta bildu herri bazterretan eta gero lurrari buelta eman eta hor suak gelditzeko lanian aritu dire gauta egun toki batzuetan, ez. Bai, hori da, azken finean beraiek izan dire kaltetunak eta beraiek ere ez hor ikusi da nekazariak azkenean esku bat botatzeko prest lehenbizikoak izaten direla, nire nekazari batematekin ondu naiz, eta 2 egun lorikin gabe apenas ibili dire, eta ezagit, askotan gauza txar guztiek ekartzen dute ezagit, gauza honaren bat, ezagit guzti honetatik zer honik atatzen ote den, hemendikan ikasi dena da, aldaketa klimatikoa hor dago, eta ez erraten duenak, hori ez da horrela, maiatzean 10 egun izatea 30 gradotik goiti horrek zerbait erren nahi du, horrek ekarri du, aurreko hilabetean dena lehorra egotea, eta gero, hortikan, orain uztabiltzerakoan eta dena bestetan, baino lehorragoa izatea, ez? Orduan, ze ikasi da, beste modu batean egin marko du lan, egia da, 40 gradotan ezin izango gara lanian ari, hor arriskua esponentzialki altuago delako, ez? Eta gero, baitera aipatu nahi dut, eta hor, pixkate, gure aserrea plazaratu ere bai, suteok zirelekan lehen da biziko gauza egin zen, nekazal lanak gelditu inbar dira, ez? Eta, ulertzekoa da, eta nekazari guziek gelditu egin ziren, ez? Kontua da, unek ekarri dula, lehen ari ziren begiratzen furu agindu bat, neurri batzuk eta hartzeko horrelako kasuetan, eta hor nolabait, baldin badira abiso horia, AEMETek egiten duna abiso horia, orain mai gainean dagoen planteamentua da, nekazariak ezin dutela lanik egin, baina, klaro, AEMETek ere baditu Nafarroan 4 zonalde, eta igual zonalde batean dago abiso horia, eta horrek ez du egin behar bestetan ere horia izatea eta gelditzea, ez? Orduan, sindikatu bezala bai jarri dugu mai gainean, gu adibidez gaude ados abisu horia delikan lanarik ez egitea. Abisu horia da 36 eta 39 grado tartean, eta abisu laranja izanen zen 39-42. Guk bai erretan dugu abiso laranjan, gelditu baldin bada, gelditzeko pres. Bino, abiso laranja horiek ere, 39 grado ez dira zerten goizko 7.
horiek goizean fresko gozaten da, eta gero joaten da berotzen, eta gero eguerdian 39 grado baldin badituzu atxaldeko 7 arte, hor ulertzen dugu, gelditu egin behar izatea ez, baina bai goizetan edo inkluso gauez arratsan bertan, arratsako 11ak, 12 arte ari izatea, hori ere guk ongi ikusten dugu, arratsetan ere humedade gehiago da eta arrisku gutiago, ez? Eta orduan hor, alde batetik abiso horia, eta bestetik baldin badire bi edo bisu baino gehiago, orduan ere automatikoki gelditzea. Lehen aipatu dut, suteak izaten aldire ez nekazaria provokatuak, eta ikusi dugu, trenak txispakin egiten dituzte, edo zimistak eta barrez. Orduan, nolabait bota egiten zaio kulpa nekazaria kulpa ez izanta, ez? Suak baldin badiera nekazaria galditu. Eta hori, egia da, ez dugu ongi ikusten, zeren izaten alda, eguna aproposa lanian aritzeko, eta abiso horirik gabe, eta ezer gabe, ez? Eta hor, baditu gure dudak, eta momentu honetan, ez dakit aste honetan horrengoan, agindu forala hori aterako da, joan den astean egin genuen bilera bat horren inguruan, horrea plazaratu genituen sindikatu bakoitzak eta zer pentsatzen zuten, eta guain pixkat ari gara esperuan, azkeneko idazketa hori nola egiten duten, eta emanen digute 48 ordu, guk baiezkoa edo ezezkoa emateko, ez? Azkenean hori solastu zen inguru giro departamentuko kontseilu aholkulari kontseiluan, eta izenak erraten duen bezala, aholkulari kontseilua da, baina egiazki gure bozkakin ezin dugu gelditu hori, ez? Baina, behintzat, horra gertuko da gure posizioa. Bai, gero ere badakigu ez, askotan eguzta bat biltzen delikan, baldintza berexio batzuk behar dire biltzeko ere, askotan gaur baldintza honi izaten alda biltzeko, eta behar bapaten euraldi aldaketa hauekin oso estremoak direnak eta aldakorrak, bapaten izugarrizko euriteak bota, eta orduan, ulertu behar dena da, denbora edo uraldi berezi batzuekin ere biltzea proposa dela ere, aprobetxatu behar direla egun puntual horiek edo izaten aldirenak. Bai, eta arrazoia zen, usta ja prest dago ligan, bildu imar duzu. Bestela, prest dago usta eta uste malima duzu aste bat, granua bera ere hasten da mermatzen, eta bildu imar delikan, bildu imar da alik eta azkarren bai. Bai, pasadan astean edo ondu ginen ere begoinarekin ez, pixo bat, enetik, begoinak aseguruak, nola gaur egunean ia derrigorrezkoak diren egitea, eta mendu adibide bat ere, ez? Orduan ez ginen solastu sutearen inguruan, suteak hurbiltxe marrezielako zora indik gertatu, baina hor ikusten da, ez? Oso estremo jartzen da klima, ez? Eta bapaten euririk ez du eginen igual hilabete batez, eta egun batez botatzen aldu gero bapaten leku batean urte batekoa. Orduan, zoritxarrez ere, nekazarea beste arazo bat, edo klimaren menpe ere beti ere, eta horre ere, beti ere kaltetua edo askotan bai kaltetua ez. Alde batetik aipatu, sute hauek tamalez gero eta maizago ikusiko ditugu, ari dire hitz egiten 6. generazioko suteak, ez? Fuegos de 6. generación. Eta guarto baldin zineten, joan den astean, Legardako sute horrek, su horren kedarra ekarri zuen bortzirietara, eta hortxeari zuen botatzen kedarra hori ez. Su horrek intzun alako kolumna bat, ez da gitzen kilometro gora, eta edo unat ekarri zuen ez. Horrek ere eragin zituen, basaburuan ere, zimistak botatzea eta barrez. Hori alde batetik, eta ero bestea da, noski, nola babestu ez, eta horretarako daude seguruak ez. Orduan, gainera zonalde hau izendatu dute hondamendi zonaldea, eta orduan, seguruak nolabait aparte gelditzen dira, eta orduan sartzen da konsortzio, ez? Zer hor, kalte oso handiak izaten dira, eta hor, konsortzioa sartzen da. Orduan, zuk
Claro, zu kobratzeko zeo zer, behar duzu seguru bat izan. Berdin da sinpleena izan, konsortzioa sartzen baldin bada, zuk izan dituzun kalteak estaliko ditugu nolabait. Segurazki ez eguneko egunean, baina porzentai oso altuan bai. Baina ez baduzu seguru horrek, laguntzatik kanpo gelditzen zara, ez? Eta egia da, nekazaritzan gehienak egiten dituztela seguruak, zeren zuteak, harria edo uholdeak, horiek ere maizago ikusten dira, ez? Eta izaten dira, han hemenka, nola ez dakigun, noiz tokatu zaigun edo tokatuko zaigun, badazpada gomendatzen da seguru horiek egitea, ez? Batzutan, sakelatik diru hori ateitzea kosta egiten da, baina gero horrelako zera txarretan, egoera txarretan, hortxe duzu laguntza hori ez. Bai, baderki patxiku, eman diguzu pixu bat egoeraren balorazioa, baita ere nola ez, zuen gobernuan, zuei dagokizuen sindikatuen aldetikan, zuen proposamenak ere egin dituzue, eta espero du, mendigo iki uda lasai xamar joaten den, eguraldiak ere laguntzen duen euri pixka bat egin da ere, belarra gehiago ateatzeko eta etxean alik eta bazka gehien egiteko, eta aurrera goere izanen dugu elkarren berri. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, eta horretan ere izanen dugu lana, bigarren korti hori ja biltzen dugun edo ez. Halaxe, ongi izan, aio. Eskerrik asko. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.